Era puntu eusek aurkezten du, jolasak eta solasak. Zirristi mirristi. Zirristi mirristi, erren aplau. Olio sopa, kikirri salda, urun perun klik, gazteina gora bera, txikitun fuera. Zotz egiteko hainbat formula ikasi ditugu jolasak eta solasak bideo sortan. Horietako bat, zirristi-mirristi da. Oso interesgarria. Misterio puntxu bat dauka bere hitzetan. Zirristi-mirristi, gerren aplau, olio zopa, kikirri salda, urun, plerun, klik. Gaztaina gora bera, txikitun, txakitun fuera. Orain, zure txanda da. Zirristi